Josean Sagastizabalek Kutsidazu bidea Isabel eleberria argitaratu zuen 1984an. Ordutik ona, 1.000 eletik gora saldu dira. Orain, eleberri umoretsu honen berrargitalpena aurkeztu du egileak Alberdania argitaletxearen eskutik. Kutsidazu da izan zen, nire bosgarren liburua. Horren aurrekoek ondo funtzionatu zuten, alegia, batez ere lehenengo liburuak ondo funtzionatu zuen, jolasean, erotikoa zelako, nahiko ondo saldu zen, erotean nuen abenturetako liburu bat, Paixibo, aipatu dute, fantasiazko mundu bateko obra bat. Horrek ondo funtzionatu zuen, baina ondo funtzionatu zen nahi du 1.000 ale, 1.500 ale saldu, alako zerbait ez. Eta, klaro, Kutsidazuk saldu zituen 1.000 ale, 3 hilabetetan, eta 30 urtetan, 1.000, beraz. Espero gertatu zena, inundik ere ez. Arrakastaren klabeak bi omen dira. Humorea, esan bezala, euskal literaturaren etengabeko tragediaren kontrako militantzia, eta jendiaren identifikazioa Jo Martinekin neurri batean. Hirugarren edo laugarren liburuan, horrian, parkatu, Jo Martinek esaten du, Jo Martinen azten da euskarazko aditz, xelebreak idazten, eta lako baten esaten du, ikasten, eta esaten du lako batean, cojones con el vascuence, ezta? Hori, por cierto, cojones con el vascuence liburuen izen burua izatea pasatu zitzaidan burutik, baina gehiagitxo iruditu zitzaidan, baina etzan izen buru txarra. Kontua da, betire maitasunetik abiatuta, jendeaz, herri hontan, euskera maite duen jende askok, berbizitzaren momentua jakin batean, esan nahi izan duela, la manera que le parió, al euskala ditza, al deklinabidea, y a su madre. Eta baina, gauzaiek, ez dira esaten kortesia ez edo ez, baina euskara, denodak egun bezala, ez da hizkuntza latino bat, beraz, badago, tarte handia dago inguruko hizkuntzetara, ez, frantsesera eta gazteleara, eta, jende asko entzako, bada, ez da bat erraza, salto hori egitea, ez, alako batean hori norbaitek esaten duenean desahogo hori, osea, Kutsidazu da hainbat euskaldun berri entzako desahogo bat. Psikologia hutsa. Pelikula, musikala, planetako bide bati, Alkizatik Ernialdera duan bideari, Kutsidazu bidea, datorren ostialean ofizialki, hori baien nuela espero. Osea, liburu bat, liburu baten aliak asko saltzia eta bar da, antzerkia, Jesu, eta pelikula, baina bide hau, Gipuzkoan bihotzian, Erniotik gertu, Ernion dagoen bide hau izango da, Kutsidazu bidea. Alakorik, baien nuela, ez imaginatzen, nok esperedu alako zerbait. Beraz, Kutsidazu da Pandoraren kutsatik sortzen ziren munduko desgrazi guztiak, ez behar guztiak. Kutsidazu da Pandoraren kutsa, baina aldrebes. Beraz, etengabeko gauza harrigarrien iturria da historia hau. Eskoltegi dago, ere etxonduan. Ika eskoltegi bat. Gusto sartuko nintzateke de inkognito galetzea. Aizu, irakurri duzu Kutsidazu bidea Isabel? Bai, eta segitu zaizu gaur egun aspaldiko liburu hori ez. Gustua jakingo nuke, ez dakoa jakiteko modurik. Kazetari batek esan dit, liburu oso ondo zahartu dela. Liburu ondo zahartu da, klasiko bat. Hitz hori asko gustatzen zait. Zer da Kutsidazu zure ustez? Klasiko bat. Bai.